Eta orain utzi nazazue. Utzi nazak pakean, podolo! Meditazioa nagoela. Utzi nazak, plomua, kontxo! Badakik zera inaizen egiten. Pentsatzen ari nauk. Lehenko jakintxu zaharren hildotik ari nauk. Prusiako Federico Bigarna bezala. Pentsatzen! Eta baldakik zera inaizen pentsatzen. Xer, galdetzen beste iketzekik honen. Txar, zango dira. Eza daiz konturatu. Beti, txirrik idatzen dula tortolika. Eta eskubiderik ez dagoela. Zergatik ez digu guri tortolika gidatzen usten. Eza, zergatik ez. Ze dozte asmatu behar diegu, geurok tortolika gidatu ala izateko. Nola? Buruan jota? Astakilloa. Buruan jota. Oiestek bidea. Bide paketsuagoa behar diago. Baina exotikoagoa ere. Sofistikatuagoa. Eta okurritzen ari zaidak, basekiat. Nolako idea. Kaixo denoi! Kaixo bikote, zer moduz? Ni, Maria Jose Paneria! Favorez! Mesedez! Baina, txirri aurpegia txuri daukak. Kontxo, inoiz ez nahiz oso morenua izan, baina... Baina, inoiz baino zurbilagoago, zurbil. Ni zurbil? Bai, Ni oso ondo nago. Tipo hau ez da bilela ondo osasunez, Ja, karri pultsua. Grabe zeok, txirri, grabe. Mirri txiribito ni oso ondo nagola. Grabe dagoela benetan. Bai. Tira, ez... Txito, ekarritzak osasuna neurtzeko traste gure horiek. Birri baina ze txorak... Bai, lehenengo gauza, eseria, ez du komani nekatzea. Ni nago nekaturi. Eseri mesedez. Tira. Nola, kuarpegia duen gaxo. Eba duzu, Aixe bizke bate maiok. Ziur bela arnaz hartzeko problema dituela. Ke ba, oso ondo arnaskatzen dut. Neri eman bizke bat. Argi. Ea, maidak. Ea begi horiek nola gauden. Begiak? Bai. Baina begiak ondo ditut, Mirri. Baina zer duten ere begie? Euskal Telebistan kapellau bat eskatu beharko diagu txiribiton. Gauza grabea zeukagok. Eagua. Maria eta Jose batxuri sopartu dikonek. Ez, Mirri. Baina ze txorak eritan ari zarek ez du ebio. Grabe. Orain, ajola hundikoen proba. Oso importantea duk. Ea, zer? Esaidak, ze koloretakoa den kartoia. Hori ondo argi dago, berdea, Mirri. Esalduk entzun hor batek nola esan duen gorria dela. Aurrak etzuen ikusiko hau, berdea da. Hau gorria duk. Berdea da eta ondo argi dago, Mirri. Zuek ze uste duzue aurrak? No? Usten? Ez duk ondo ikusten, ez duk. Hau berdea da, Mirri, eta txiribiton, ez txorak eritan hasi. Eta txen nahi duk, aur guztiak ari direla gezurretan dela? Auskalo aurrak zer ikusten duten, nik berdea ikusten dut eta hau berdea. Ik gaizki ikusten du, kontxo, ze koloetakoa da? Barka? Ze koloetakoa da, xean? Gorria, bai. Gorria. Baina... Ikusten, gertutik ikusita, gertatzen denaik, urrutitik ikusita gaizki ikusten du, goi da, besteik ez. Benetan, grabetzeo, tipo. Txirri, gauze bat esan behar diat. Nuen usten gaizki ikusten nuenik.
tortolika gidatzik, ez daukak. Ez, arrazoia. Arrisku publikoa hoina. Arrazoia duzu, ezingo dut gehiago Arrisku publikoa. Gidatu. Número 1, Daniel. Hemen nire gidatzaile karneta. Baina, alto. Zuetakon batek tortolika gidatu nahi baldin badu, lehenik froga batzuk egin beharko ditu. Froga batzu egin behar dira? Froga batzuk. Bai? Dudarik gabe. Gorputzaren abilezi froga batzuk egin beharra ditugu, zuek tortolikaren gidari izan nahi baduzue. Ea nolako trebetasuna duzuen zuen gorputzean. Esate baterako. Lehenengo froga bat zera izan daiteke. Zilipurdiak egitea, buelta kampanak egitea. Ea nahi. Ea, Mirri, egin buelta kampana bi. Buelta kampana ez dinduanik? Ea, xilipurdi bat. Juan, yo primero. Benetan ondo. Orain txiribitonek, ea? Ea. Desastre borrastre! Ik ez duk balio tortolika gidatzeko. Ez du balio. Ez duk inondik inora ere balio. Hemen zeok tortolikaren txofer berria. Ago, Mirri. Hemen txineot. Lehenik eta... Ik hori eskuratu aurretik, beste frogatxo bat egin beharko dira. Orain dike, beste frogatxo. Oreka froga, bere ala nator. Edo zein froga gaindituko dianik. Ea, Mirri, Bai? urez beteriko kubo hau behar duk buru gainean eduki. 2 minutuan, behin ipein, tanta bat ere isuri gabe. Beraz, ea, kontuz? Nahi. Eta erortzen baldin batxek bustuko, Erortzen bada agur karneta eta agur gidatzea eta gaur dana, noski. Bai? Eta katarrua gainera. Etzego katarro. Kontuz garrizak, Ea, 2 minutu. Kontuz garrizak, Kontuz gartzeko, kontuz! Ea, Ea, hasi, orain, ea? bai, ez denauk. Ea, Oi. nola? Oi. Oi. Tira, 5 segundotan nahiko ondo. 10 segundo ere badamazkik, Mirri, oso ondo. Honetarako ere ez duk balio, Mirri. Ni neu jarraitzen du tortolikaren gidari izaten. Zuen ni baino kaskarragoa zerat eta agur! Ahoa itxi
arrazoi zian, Grazianak jolas parke bat berri bat antolatu du, eta dirudienez gu izan gara lehenengoak iristen! Jaupa! Aixo, sorgin horrekin hainbeste desgrazi pasa ondoren, ordua zuen grazi pizka bat egiten azteko, Txiribiton! Hemendik aurrera, graziana esan beharrean, grazi ona esango zu hau. Ago lasai, Txiribiton, ago lasai. Hau, oraindik ere inauguratu gabe zegot. Txiribiton, inauguratu zak. Sea potoa lehenak, hori zaretezu diok. Sea potoak, kontxo! Txiribiton, sagar gorriak. Naskagarria zaude. Zitxara diren, zapaburu bizarrez egindakoak, Txirri! Zer, Mirri, zer? Gozetu aurpegia daukak, Bai. Goz hori duko hori, anestesiko aurpegia. Anestesikoa ez, motel. Izatekotan famelikoa. Eta enegok famelikoa ez. Egi esan goze pixkat bat diat, baina gustora merindatuko nik zerbait bai. Etxerri, bere alabidaliko diago, jateko zerbait, Bai? Entzun, telesagarra! Mirri, Txiribiton, Mirri, zatete, baina, ornitorrinko basatiak zaretezuek, horixe, basatiak, Bai, gu basatiak, baik, Fernando Sabater ematen du, beti purrustaka. Papelas. Txiribiton, guk geurearekin jarraituko diago, begira. Azukresko algodoiak. Se acabó, Txiribiton. Ez diak idekin gehiago mailendatu nahi. Oso gaizki portatu aizeta. Makarra! Makarra ez, orduan makarro. Xangilixa, gora eta gora Grazi Parke derra! Kopela, Txiribiton, sorgin honek, ik baino inaugurazio diskurso bera egindik, Baina, zugarra murdiko akerraren bizarrak, nazik indu du guzti hau, pozo indutako sagar gorriekin. Hau nor zikitu duen? Txirrik! Hori ez da egia, gezurra da. Bai, Txirrik Beraiek izan, izan dira. Txirrik. Ez aldira beraiek izan. Bai, noski, beraiek izan dira. Txirri izan da, Bai, Mirri eta Txiribiton izan dira. Txirri! Zatera nion naukazue! Eta batez ere zuk, Txirri! Enuen uste horren txotxolapikoa zinenik. Baina, nahastuta zaude, hori gezurra da. Ixo! Eta segi horra, jolasten hasi behar duguta. Aixue, barrakero berria daukago, txirri-pitxirri. Eta zue biok, ez egin barre, indarra neurtzeko aproba egin behar duzu eta... Indarra no... Ekin! Xangilixon, gera da dila Txiribiton!
ez, maripilon. Berriketa gutxiagoko kolixo. Eta gorain, apunteria proba. Ea zer moduz moldatzen zaren, elefanteak eizatzen. Niri betidanik gustatu izan zait tiro pitxoia, Ikusiko duzue, nolako artista naizen, Ja, ui, badieta jo. Pilazo, zue. Ez da gizertatuen, fakultatea galtzen ari naiz, baina ikusiko duzue hurrengoan, artillero, da? Babulio, potolón, señoritón, zaindu leskopetón. Astakillo parea! Oi! Habe izango duzue, meriendatzera joan. Zeren bestela, hankaz gora utziko didazue, grasi parke derra. Oi, ne? Meriendatzera, txiribitón! Gora grasiana eta gora kompota de manzana. Eta gora, pollaskoa, Guazen txiribitón! Txirri, esnatu, zure txanda da orain. Txirri, espabilatu. Txirri! Barkatu, despista xamarra nengoen, barkatu. Despistatuta ez, lokartuta. Ara bestea. Aizu, nire txanda dela esan aldidazu, señorita Rottermeier. Bai, ea jolas divertigarriren bat asmatzen duzun. Bestela, ederki beratuko dizut ipurdia erratzarekin. Jolas divertigarri bat nahi duzue? Bai, jolas magikoa. Jolas itzela. Bai, ala ez. Graziana, bai, baina zure laguntza, zure kolaborazioa behar dut. Zatoz mesedez, zatoz. Sartu hor barrena, eta jezarri hor gainean. Hala, ja. Primeran! Eta orain ikusiko dugu zer gertatzen dan gure Grazianarekin. Ea, Xangilixo, agur Graziana txikixe! Eta hemendik aurrera, sorgin kakanarru honek ez digu gehiago enbarazurik egingo. Agur lagunak! Ui, txirri hartaburu horrek kaka egin dit buruti bera. Hobe izango dut zugarra murdira itzultzea. Agur hartaburu aspergarriak! Bailazo izan nahi dugulako. Horixe bai! Bailazo naiz ni, Bailazo gaiti, galdu egin behar dugu. mundu
Mundua pailazo txiki bete haunetan ere pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo naiz ni, Pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txiki bete haunetan ere pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo naiz ni, Pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txiki bete haunetan ere pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Stop. Txibidon, zergatik jarri duk xarata hori? Himnoa. Zue. Nik ezagutzen dut beste bat, asko xas politagoa! Zeiru ditzen, polita, hau da himnoa, ondo entzun dudan, hau edenak atletik saleatari direla. Ez da posible. Barakaldon gaude, ez da? Zuek ezagutzen alduzue Javi Clemente? Orduan, nongoa da Javi Clemente? Beraz, hauetena dituk, erreal txaleak. Eta gainera, erreala asko sobea da. Orain azkeneko boladan, disimulatzen ari da senyor ofenditzeko, baina dudarik ez da. Oita iruxe. Oita iru kopa, kopela txibidon, horren beste edaten baduk. Oskortu egin goiz. Txapeldun kopa hogeita iru irabazitu zuela. Zuek irabazitu zue, hogeita iru katilu. Eta guk ordea, biliga eta txoritokietako troneoa. Nahikoa. Zer gabiltza, betiko moduan, erreala eta atleti eta erreala. Baina zenbat aldiz esan behar dizuet, anai arreba artean ez dagoela horrela ibiltzerik? Anai arreben artean, jojo, txiribiton ez da nire anaia. Orduan zela, nire arreba ala.
Esan nahi dut Mirri eta Txiribiton, Euskaldunon artean futbola dela eta honela ibiltzea ezinezkoa dela, ez dugule ibili behar. Denak dira, biek dira onak, biek dira maitagarriak, bai Erreala eta bai Atletika. Ados? Bai, konforme ikusten Txibiton, konforme. Txiri, baina Erreala pixka bat hobea, Badaki, Txiribiton, badaki, Atletikako 20 ez dakizen bat kopa irabazi dituela. 23 katilu esan diat, eta behin originala irabazi zuten. Eten mesedez. Begira, persona jakintsuak honelako egoeratan ezagutzen dira. Zuek biok Mirri eta Txiribiton, baldakizue nortzen Salomon. Salomonek honela era honetako egoeratan, egokieratan, harrek erabakiak hartu behar izaten zituen. Jo, ez du balio! Ez du balio! Solomoen errege baldin bada, seguro Txiribitonen alde. Niengo duela. Salomon, esan dut Mirri, Salomon. Salomon. Begira, gauza bat egingo dugu beraz. Ni atezain jarriko naiz. Ni atezain? Bai, ni atezain jarriko naiz. Eta zuek biok penalti bana botako didazue. Za! Hori da. Gola sartzen didena, zer? Za! Bai, gola sartzen didena hori izango da onena. Adibidez, Txiribitonek sartzen baldin badit gola, Atletika izango da onena. Eta, Mirrik sartzen baldin badit gola, Erreala izango da onena. Konforme, Mirri da Txiribiton, zoazte meserez, ekarri atea eta jantzi futbolari jantziak. Horen ikusiko duk xerren kalitatezko futbola. Ikasi. Nik ere atezain jantziak jarriko ditut eta baloiak ekarriko ditut. Entzun ondo, baloiak ekarriko ditut. Kontu zibili. Baina bitartean, eta esango diot, isiarri esango diot, ea berak izan nahi duen epailea, arbitroa. Bitartean, hau dena egiten dugun, prestatzen dugun bitartean, koreografia polit batekin utziko zaituzte. Bum! Bum! Eta korrika hasi, ibilarika 5 kilometro, ni neurtuko ditut kronometro, idolari lirainak, sano bizi. Bat, bi, hiru, lau eta bost, Mirrikak eta bost, bost, lau, hirurogeita bat, Txiribiton parra. Arinduak ematen
devenir champion du monde de football, devenir champion du monde de football, devenir champion du monde de football. Denak prest? Za! Za! Orain. Orduan zer, hasiko gara? Bai. Zuek animatu egin behar dituzu, Badakizue, Errealaren alde zaudetenak, Mirriri oio egin, eta Atletikaren alde zaudetenak, Txiribiton ia nola egiten duzuen, Mirri eta Txiribiton, Errealaren Atletik. Gora Erreala eta gora Mirri! Beno, hasiko gara orduan, badakizue. Lehenik, Txiribitonek egingo du txute, eta ondoren, Mirrik. 1, 2 eta 3. Ai, Txingurri bat? Txiribiton, ze bihotz honeko azaren txingurria apartatu. Oso ongi, 1, 2 eta 3. Stop, Txiribiton. Mira, beste txingurri bat xaukor. Beste txingurri bat. Bena izue, Honek konzentrazioa galdu arazi nahi zidan, ze uste duzuen. txutea egitez duena kanpora joango da, Beraz, 1, 2 eta 3. Orain ikusiko duzue, zean dizue, kalitatezko futbola. Ia misifu, eman pituari. 1, 2 eta 3. Xa. Izue, ni banoa hemendik gauzak okertzen ari dira eta. Errengeatu nauk, Txibiton, errengeatu nauk. Begira honetan bintzat, berrintxoa gaituk, biako ju. Ai. Hau ide trampa bat izan duk. Txiribitonen trampa bat izan da hau. Ez, Mirri ez. Bai! Nik neuk egin dizue trampa, Mirri eta Txiribiton. Hauek ez baitira baloiak, hauek harriak dira, harritzarra hundiak. Baina, zergatik jarri dizkiuk horren baloi gogorrak arriskoak? Ba esango dizue zergatik, Zuen buru gogorrak bezain harri edo baloi gogorrak merezi zenituztelako. Kaskagor galantak zaretelako biak, Mirri eta Txiribiton. Hau, Txiribitonek irrua izan duk. Ez duelako aitortu nahi izan, Erreala Atleti baino asko sobea dela. Hori ez da egia, Mirri, hori ez da egia. Hemen argi frogatu da, gaur biak berdintxuak zaretela. Bai Atletik eta bai Erreala. Baina ez diate ziurretzen, orduan zein da Euskal Herriko talderik onena. Ba begira, egia esan denak dira oso onak. Baina Mirri eta Txiribiton, Atletik eta Erreal zale zaretenez, ba ni neu Osasuna eta Alabez zale naiz. Gora Osasuna eta gora Alabez! Gure taldeak! Osasuna eta Alabez, Reala eta Atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alabez, Reala eta Atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Osasuna, Alabez, Reala, Atletik, Osasuna, Alabez, Reala, Atletik, gure
aurrelari bizkorrak, baloiaren atzetik, ezkerreko sartu du, bisutoinen artetik. gure aurrelari bizkorrak, Baloiaren atzetik, ezkerreko sartu du, bisutoinen artetik. Osasuna, gol, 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 Alavés, gol, gol, gol. Reala, gol, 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 Atletik, gol, gol, gol. Osasuna, gol, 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 Alavés, gol, gol, gol. Reala, gol, gol, gol. Atletik, gol, gol, gol. Partida hasi da eta Gustatu zaigulako, presta gaitezen denok. olatuetarako. Partida hasi da eta Gustatu zaigulako, presta gaitezen denok. olatuetarako. Osasuna, jupa, Alavés, yupa. Reala, jupa, Atletik, yupa. Osasuna, jupa, Alavés, yupa. Reala, jupa, Atletik, yupa. Osasuna eta Alavés, Reala eta atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alavés, Reala eta atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Bai, kaixo ipotx nazkagarriak. Bai, denboraren makina asmatu dut. Eta gaur, 3 pailazo nazkagarriak pikutara bidareko ditut. Bai. Eta orain, isa guztio. Ale. Orain, nire enpresa berria inauguratuko dut. Kakumarte, puntu, taparte. Hey! Bonsoir, madame la professeur. Aldez aurretik eskerrak eman nahi dizkizut, Luis Amasei garrenaren garaira bidaia egiteko ematen didazun aukeragatik. Oh, vive Versailles! Barkatu, nahi gabe izan da. Pim-pam, gora d'Artanya! Aukera hau aprobetxatu nahi dut, historian aldaketatxo batzu egiteko. Ez zait bat ere gustatzen nola amaitu zen Gerra Zibila, Beraz, aldaketatxo batzuk egingo ditut, eta Franco eskertuko didazue. Tira naukakan arrua. Eixa! Denboraren makina manan probatuko duzu, Duda izpirik gabe, Mirri, Frantziako iraultza izan da historiaren unerik garrantzitsuna. Liberté, égalité, fraternité! Baina nideak lehentasuna zaukak, Ezin diegu Gerra Zibila bigarren aldiz galdu, Ixo! Makinara sartzeko proba bat gainditu beharko duzu, gravitatearen proba. Gravitatea, horrek grabea dirudi, Ale, hartu erretiluak eta ea nork irauten duen denbora gehien botilak lurrera erori gabe. Oi. Ay, oh la la! Oh la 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 la! Chirri. Oui, c'est moi, Chirri. Baldokak ordurik. Ordurik? Oh, ez, tamalez, trenean ahaztuta utzi dut erlokua.
Kakatxarra, negu bebiatu beharko dut orduan, Nastegin hau. Magnifique, vraiment magnifique! Sekula santan ez dut erronka bat, hain erraz irabazi! Txirri, pitirri, irteteko ordua, bombo, jai. Bien sûr, guazen! Ireki. Eta, bai, orain bai, zapauru bat gutxiago. Entrenatu egin beharko dut, Urrengoan neu izango naiz eta, Arratsaldeon, King Kong! Bai, txiribiton, Santi maminera joago zara, mamutak eizatzen da, baina hitzutzeko txarteli gabe. Olala, traste hau, gure Felipe baino askozaz ere mantxo hau ibiltzen da. Ixo, berotzen ari da. Bitartean, bestea proba bat egingo dugu urrengo txanda erabakitzeko. Ni pentsat, grabidadearen proba egingo dugu berriro. Eta horrengoan teknika xorrotza erabiliko du. Hor konpon, txiribiton. Heldu erretilua eta estadila botella erori. Kontu handi. Operan, Gerra Zibilian berriro ingo dugu porret eta porrot, doblete! Txiribitan, kromainan, Santi maminen, zu ikusteko irrikitan daude. Ale, barrura, bai, beste bat, bai. Olala, txiribiton, itxura horrekin erridikulua egingo duk Versaillesen. Bai, nik ere itxura honekin erridikulua egingo dut Santi maminen. Aixo, ministra, aspertzen ari naiz bada, Ni ere kokoteraino nago zure txorradekin bai. Bai, Maestatu kolpea joko dut, eta kitxo! Altza eskuak! Lasegi atzera! Altza eskuak! Bale, ondo da, kasu egingo dizut, tirano kakara. Eskailera horiek igoko dituzu, eta salto ingo duzu azkenean. Horrela, Arkimedesen teoria frogatuko dugu. Igotzen den guztia, jaitz egiten dela alegia. Ondo da, baina guztiola maitzua. Ipurdetiz hartuko dizut metralleta. Bizkor, hasi. Hop, hop, eta alejo! Bai, alejo! Bigarren fasea! Xo dantzariak, eraso! Zerbau! Ergela, nola pikatu duen? Ergela, ni ez naiz ergela, nik akusina handia naiz,
kakusina maltzurra! Entzuna duzue, kakusina dela! Eta nire sabidurentziari esker harrapatu dugu! Eta oraintxe bertan, hemendik aterako nauzu, hipotx nardagarrialakoa. Ya lo creo, oso urrutira eramango zaitugu! Malasiako zoologikora! Oraindik ez gaituk iretsi Versaillesa. Arrazoi du Txiribiton, oraindik ere ez gaituk iretsi Santi Maminera. Martxa honetan Monte Cristoko kontea baino tristeago ibiliko batzuk. Agur! Agur! Aizue, jarriko izuet, igerkizun bat, asmatzen duzue. Ba aldakizue, ze animalia den, honela ibiltzen dena. Kulun. Zein? Elefanteak egiten du kulun? Kulun egiten duna. Hori bai. Beia. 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 Eta ze animali da nik ere jarriko baitut beste igerkizun bat? Kroak egiten duna, igela, noski? Hau saltzaia, berbetzen zuen. Eta ze animalia da... Mok egiten duna? Etzen egin zaila, asmatu zuen Txiribiton. Zailetan sartu garen ez, beste bat zaila. Klikla egiten duena? Asmatu egin duzu? Baina telebista ez da animalia. Baina ez du importa, kantua politxa da. Klikla telebista! Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista ezagin. Klikla, nahi Espanya, bera gabe zinbizi. Primerako laguna, gogainkarri astuna. Divertigarriena, naskatzen gaituena. Amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, zera zu telebista. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista ezagin. Klikla, nahi Espanya, bera gabe zinbizi. Munduko hainbat kide, ezagutzeko bide. Herrialde urrunak, ohitura ezagunak. Zenbat gerra ordea, zauriminta gozea. Bada bortxakeria eta xabarkeria. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista ezagin. Klikla, nahi Espanya, bera gabe zinbizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko. Egin ezazu aukera, ez ikusi sobera. Lagunekin ibili, maixamar irakurri. Programonak hautatu eta ez hipnotizatu. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista ezagin. Klikla, nahi Espanya, bera gabe zinbizi. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista ezagin. Klikla, nahi Espanya, bera gabe zinbizi.
Zuek, galdera bat. Zuek mendixaleak atxerede. Eta mendigo izaleak? Eta izan atxaterete inoiz Everesteko gailurrean, txontxorrean, puntxa. Txirri ere, baina Txiribiton eta biok, bai. Aixe polita diren mendi altua, Txiribiton nago pelaz. Badakidala zeari aixen egiten. Everest mendia dugori. Bai, eta Everest mendian aizekaitza hundiak egoten ditu. Ikusten. Txiribiton, baldakik Everest mendian non dagoen. Munduko mendirik altuena du, Anboto baino altuagoa. Everest Anboto baino altuagoa du, ni baino askoz politagoa naizen bezala. Ze? Hori nahi zelari? Bai? Hau! Horren antza dudalani, kokodril txuzi. Ara, Txiribiton. Horrein dela bihurteko fotografia. Hori izkiat ezagutzen, Zer duzu orain, Mirri eta Txiribiton? Begira, Txiribitonek aurkitu dikor paper zerren artean nire espaldiko fotografi bat. Txirri. Txiribiton potolontzionek, ez dixilisten. Everest, Anboto baino altuagoa dela. Ez noski, Txiribiton. Everest da asko zazera handiagoa, munduko gailurrik handiena delako. Ikusten. Idearik ez da. Ez da gutu duzu Everest, Mirri eta Txiribiton? Ea. Ez zaidazu esan ez dela, mendi zoragarria. Bai, oso polita gainera, Argi ikusten da munduko gailurrik altuena dela. Argi ikusten da munduko bururik handiena dela. Txirri, ikusiko duk, Txiribiton eta biok Everest igotzen hasten garenean. Zuek biok Everest igo, baina etxeko eskailerak igotzeko ere nagiak zareteta. Txiribiton, goazen Everestera, egun pasa egitera. Eta Txiribiton, azteko, Everestera ez dago egun pasa egitera joaterik munduko beste muturrean dagoelako. Eta bigarren, ara joateko prestakuntzak egin beharra daude, eta zuek etzabete bat ere prestatuta. Zindu, zauratu. Ontxo, Txiribiton eixo prestatuta, baina ni, Mirri eta Txiribiton, begira. Everestera joateko, mendizaleak ondo prestatuak egoten dira. Begira mendizale horiek. Ikusten? Horiek ondo prestatuak daude, horiek kaskoa eta dena badute. Zuek baduzue kaskorik. Kaskorik? Lasak. Ze Txirri, nahikoa alda? Hori ez da dena, arropa egoki ere behar duzu, Itxoin pixka bat. Zer Txirri, egoki aldau? Motxilerik gabe ezin daiteke joan Everestera. Motxila? Ez diatuzte, goxeri pasako dugunik, ez zaiguk ezer falta, kompleto. Bai, pioleta, sokak eta ez erortzeko behar den guztia. Ez erortzeko behar den guztia. Begira, pioleta eta sokak. Ikordea Txirri, ez daukak pioletik,
ez da xokarik ere. Ez ba. Orduan ojo ibili, erortzeko arrisku bizianago eta... Txibi gainera, kaskorik ere ez daukak, motxilarik ere ez, arropa egokirik ere ez, orduan ezin du gurekin Everestera etorri. Agur eta ondo, izan. Txiribiton, marcha! Mirri eta Txiribitonek aixe lortu dute beren helburua, eta Everesteko tontorrean ikurrina handi bat jarri ondoren, sekulako hamaiketakoa egin dute. Everestetik jaitsi ondoren, hango lama edo lekaime etxe batean sartu dira, eta Txiribitonek makailu kazuela handi bat prestatu du bertako lama horiekin. Euskal gastronomiaren ederra dastatzeko. Segidan, Mirrik txistu eta danbolina atera eta Euskal Erromeria antolatu du. Laizter espero dugu Mirri eta Txiribiton Euskal Herrira etortzea. Iturri honetik jakina ahal izan dugunez, handik lagun batzuk ekarri dituzte Euskal Herria erakusteko asmotan. Nola konponduko ziren kalamidade hauek, Everest tontorreraino iristeko. Ezin uler dezaket. Eso, txirri espaldikoa, ondolaz! Mirri! Egia alda Everest gailurreraino iritsi zeretela. Bai, oso erraza izan duk. Lagun handiak egin dizkia hauen eta laguntza izugarri eman ziute. Begira, hau ditu lagunetako batzuk. Xula mag dituk, baina lasai, ez diate erretzen, Iruditzen. Eta Txiribiton zer moduz, ez zeion ez hor gertatuko? Ez. Hor gertatu duk. Hanein genuen beste adizkide jator batekin. Dena erakusten ari zaiak. Dena, horrek lagundu bintuen izugarri lagun horrek. Izugarri, azkeneko malkarrean, apa eta dena eraman gintuen. Ai! Hala, osetu ze Txiribiton eta adizkide hori. Txiribiton, aspaldiko! Txiribiton! Lasa, txirri, hau duketa gure adizkide hori diketxena. Baina beste batzuk, elurretako gizona ditzen ziotek. Egia esan da, ez diagu lortu jaitea, gizonezkoa da emakumezkoa den. Ziur altzadet ez duen laguna dela, ez aldo kalterik egiten. Oso atsegina duk. Gainera, itazitzein genioan, eta oparitxo bat ekarri nahi izan dit. Bai, opari bat. Ze ondo, eta ze oparitan kera da. Everesteko tontorrean hartutako elur bola eder bat. Elur bola? Bai. Baina handikonerako bidaian bola urtu egingo zen, Mirri. Baietz uste diat, txirri, baietz uste diat. Maritxu, goxe zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Goizian txokolatia, arratsalderdian koipatxu. Amata izparentzat porru saldata, zer horrek edaritzat juju.
Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritzadar gainean, bera ez tala ezkonduko aurtengo udazkenian, harto garizek kaliak merkez diran artian. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Maritxu, nora zua zeder galantori. Iturrira Bartolo nahi batezu etorri. Iturrian zer dago? Ardo txotxurilea. Bilokerango degu nahi dezun guztia. Maritxu zure gana, biltzen naizenian, boza sentitutzen den nere barrenian. Bartolo nik ere det, atxekin hartu zen, urbilan uanian banazun laguntzen. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Goizian, goizian txokolatia, arratsalderdian koipatxu, amata izparentzat borru saldataz, erorrek edaritzat juju. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritzadar gainean, bera ez tala ezkonduko aurtengo udazkenian, harto garizek kaliak merkez diran artian. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Señorita Rottermeier ematen du. Mirri eta Txiribiton, hau eskola da, eta ez aeroportua. Rottermeier ez, George Bush ematen du. Eta hik satanaz. Ikasle maiteok, erne, formalidade pixka bat. Mirri eta Txiribiton, txintxo ibili. Mirri eta Txiribiton, iselit egon! Eta bestela, hor konpon! Ikasle maiteok, ikasturte amaierako azterketa egiteko urdua iritsi da. Prest altzaudete? Bai, Andereño Rosita, guztiz prest gaude. Burua argi-argi eta arkatzak ondo zorroztuta. Mensana incorpore sano. Moi, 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 moi. Bi arau jarriko ditut bakarrik. Lehena, Lina, estafetako sesena. azterketak pupitre barruan dituzue. Erantzunak bakoitzak bere horrian idatzi beharko ditu. Garbi, garbi. Andereño, nik garbi-garbi eta txukun idatziko ditut. Eta bigarrena. Bigarrena, ipurdi gizena. Ez dut tramparik onartuko. Norbait kopiatzen harrapatzen baldin badut, kalabaza eramango du etxera. Kalabaza errangoia. Andereño Rosita, Mirri eta Txiribitonek dagoeneko kalabaza kolekzioa dute. Ikasleak baino, nekazariak ematen dute. Moi, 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 moi. Ongi da, hasi egingo gara. Irakurri harretaz,
Txiribiton, ekarri alduk txuleta. Jateko txuleta ez, babolio! Bestelako esaten nianik, kopiatzeko balio duena! Pelas, erruan idea duk, ibesalako melontzioekin kuadrilan ibiltzeagatik. Andereño Rosita, erantzun zuzena badudala uste dut. Labrit pilotalekua Nafarroan dago. Zehatz-mehatz esateko, Nafarroako hiriburuan. Iruñean hain zuzen ere. Osongi txirri, azte sedizioa! Tira, erraza izan da, kriterio geografikoak erabili ditut eta kitxo. Orain, irakurri bigarrengo galdera! Lesakatik berara 6 kilometro baldin badaude, zenbat kilometro daude beratik lesakara? Penas, improvisatuak zerbait, babolio, barregarri geratzen nahi gaituk. Magia, miraria! Txiribitonek ideia bat izan du! Erantzuna, argazki horretan dakazula? Azze xelebrekeria! Metodo celebra izango da, baina badakizu, gure potoloa mutua data. Ondo da, eman zure erantzuna txiribiton. Gaizki txiribiton, erantzun okerra. Eta argazkian eta kaskarragoa oraindik. Elefante kaska horra ederki irusitu baiz. Andereño Rosita, zure baimenarekin, orain nik ere bigarren galdera zuzena erantzungo dut. Pitagorasen teorema aplikatuz, lesakatik berara 6 kilometro baldin badaude, beratik lesakara ere 6 kilometro daude! Eskerrik asko, Andereño. Tira, logika matematikoa aplikatu dut eta akabo. Hirugarren galdera mutilak! Mirri! Hirugarren galdera! Ea, adi! Ze kirol egiten zuen maixuki Miguel Indurainek txirrindula gainean igota? Kopilas, zerbait asmatu behar diat, zirtzart, Ikus miran, ikus miran. Wow, nena beltz-beltza ikusten diat, Kopelas? Wow, txiribiton, etorkizuna iluna zaukagu, oso iluna! Andereño, hemen doa hirugarren erantzun zuzena. Miguel Indurain kirolari apartak, bizikleta gainean igota, txirrindularitza egiten zuen! Zenio gutxa zara txirri! Ia filosofoa! Tira, egia esan
armako hau txiripaz asmatu dut, baina berdin balio du, Mirri eta txiribiton! Jesus! Eta honen bestez, ikasle maiteok, azken galderara iritsi gara. Ea, handi! Neska izeneko ze baso dago Nafarroan? Erronkari aldean? Andereño, neska izeneko baso bat ronkarin. Maria Jesus! Ez Mirri! Ez prezipitatu! Pentsatu hobeto! Txiriton, ez hau beste remediorik. Ekintza zuzena! Txiribiton, xarpagi dantza! Andereño! Zer Mirri? Begira txirri alfernagia nola dagoen, siesta gala enta egiten. Ui, baina txirri! Zer da hau? Espabilatu mutil! Hau ez da hartagorren ibiltzeko une egokia? Lasai, Andereño Sosita, Formula aristoteliko romantiko mirrilaria erabiliko dut, eta berehala esnatuko da. Barkatu adiskideok, barkatu Andereño Rosita, ez dakit ze gertatu zaidan. Erdikulua egiten ari eiz horixe. Harrituta naukazu txirri! En nuen alakorik espero! Non duzu azterketa, Ui! Jesus Maria eta Jose txirri! Deabrukeria galante egin duzu! Ez, Andereño, gainera badakit laugarren galderaren erantzun zuzena, zera, erronkari inguruan dagoen basoa eta emakume izena duena irati da, iratiko basoa. Lastima txirri! Erantzuna egokia da, baina azken momentuan dena ondatu duzu! Mirri eta txiribiton, eskapada itzela egin duzue! Inolako dudarik gabe, gaur txirri izan da ikaslerik traketxuna! Lasai, Andereño moñoña, Guk emango diogu merezi duen saria! Txirri! Martxa honetan, lortuko duk kalabasa bilduma borobila! Lagunok, nik ezin dut gehiago! Amaitu da eskola! Datorren ikasturtera arte, ez ditut gehiago ikusi nahi, txirri, mirri eta txiribiton! Agur, ez da argazkian ere ara! Eskola gehiago nike!
trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai, Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai. Le vainipa poble fi, le canel pour le moiselle, aussi trompo le garçon da fairon linda fairon don. Le vainipa poble fi, le canel pour le moiselle, aussi trompo le garçon da fairon linda fairon don. Le vainipa poble fi, le canel pour le moiselle, aussi trompo le garçon da fairon linda fairon don. Le vainipa poble fi, le canel pour le moiselle, aussi trompo le garçon da fairon linda fairon don. Alza Felipe, trulalai, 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai, Alza Felipe, trulalai, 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai.